Gaurko elkarrezketa nagusian ekoren txanda izango da Udaberri Europarra koalizioan aurkeztuko dira Europako hauteskunde hoietara iaia gainean ditugun hauteskunde hoietara eta espazio berde aurrezkatu nahi dute Europar batasunean utxune hori bete nahi dute baina zer da eskaintzen dutena ba gaur hori xebera galetuko diogu hemen bertan prest dugu naitor urresti hautagaiari gaiari, gabon. Gabon bai. Eta ongi etorri, amaika telebistara. Ba, esan dugun bezala, e, espazio berdea hor nahi duzu Europako hauteskundetan. Iraultza berdea egiteko garaia dela diozue, baina krisi ekonomiko larria bizi dugun une honetan, zaila da konbentzitzea irautza berdea egiteko garaia ere badela. Bai, egia da, emoten da hau azkenean e, edonon entzietan duguneko arazorik larriena krisialdi ekonomikoa dela, eta izatez krisi ekonomiko honek baita ere gizarte krisi bat ekarri dau, eta badirudi hori dala gertatzen deneko gauza bakarra hori egia da, baina baita ere pixkat dagoena da krizialdi ekologiko bat bizi garela, gaur egun, eta horri baita ere horren aurka egin behar dugula e, etorkizunara behira batez ere ez. Eres. Zuan, guk proposatzen duguna da, bi arazoak aldi berean baita ere landu daitezkela eta gainera bietarako onuragarriak izan daitezkeneko alternatibak aurkitu. Gizan ere, defendatzen duzuen lotura zuzena daukatela, baina jendea hain gaizki pasatzen dagoenez, behar bada zaia izango da konbentzitzea honetan ere indarre egin beharra dagoela. Zer da, ekuak proposatzen duena, gehien bat jendeak ulertzeko ere zenolako lotura dago krisi ekonomiko honen eta krisi ekologikoaren artean ere, eta zenolako aldaketak behar ditu Europak zentzuretan baita ere krisi ekonomiko ateratzeko. E, bai, azkenean e, edon horri galdetu askeroa zergaitik gauden krisialdi honetan, e, ba bueno, esango dabe ba bankuekin arazoak egon dirala, e, politikatik baita ere eta krisialdi demokratiko itzela daukago baita ere, baina politikariek baita ere, ba ustelkerietan eta ebi dirala, baina inork ez dago goratzen agidez petrolearen presiaren gorakadak garrantzi oso handi aukie bala 2008. urtean krisialdi honetan. Beraz, krisi energetiko bat badago baita ere, eta gainera aurrera begira, aurre ikusten duguna da, petrolia eta gaz naturalaren presiak goraka ingo dagoala etengabe. E, horren inguruan bestein inbat gauza dauzkagu, eh? krisiak eta bar. Guk ikusten duguna da, e, benetan, iraunkorrak direneko sektore eta inbertitu eskero, aldi berean, langabeziaren e, arazoa e, e dugu, alde batetik eta baita ere, arazo ekologikoei aurre egiteko gai izango garala. Proposamen ekologikoen bitartez eta irautza berde hori gauzatuta, enplegua ze puntu dara nio, e, hobetu daiteke? Ba, kalkulak egin ditugu, eta, klaro, beti bezala ez, eh? alderde guztiak izaten dabe, edo esaten dugu, ez dakit zenbat milioi lan postu lortuko ditugula. Bueno, dozkagun datuak, ez dira, ez dira benetan gure datuak, gu gehin duguna izan da, ba, bueno, nazioarteko hainbat erakundetara jo, eta beraien datuak hartu. Orduan, E, oite dala laneko nazioarteko mm -hmm. e, erakundean e, hartuta edo zes hartuta e, Europako sindikatuen elkarte hartuta, bertatik datuak hartuta ikusten duguna da, beraiek emandako datuekin, ogei milioi e, lanpostu berri sortu daitezkela, emendik 2008a. Klaro, ja, ogei, da, da. ogei milioi dira, platezen... azteko pizkatik usteko, Europa maian dagoeneko eh, langabezia hogeita 6 milioi dira. Beraz, uh -huh. guztiari, horre egiteko gai izango inateken, ez? Non sortu genituzken, ba, bueno, argi dago ja, energiaren al alorrean aipatu dute, ez? Energia berriztagarrietan, adibidez, hortzen nahiko lana lortzeko modua dago. Zatez, une honetan daukaguneko helburua 2008ako euneko, energiaren uneko hogeia berreztagarritatik etortzea da, euneko hogei horretatik, ia, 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 gaur egun lortu eguna, euneko hogei pasatzea, korrek bakarrik, 2 milioi lan postu berri sortzen ditu. Baina, energiaren aurrestean beste milioi bat, e, eraikinen birgaitza energetikoan baita ere beste 2 milioi terdi, azten bagara behiratzen, transportean adibidez, ibigailuan, e, baita ere hainbat lanpostu sortu daitezkeen, nekazaritza ekologikoan, lanpostu eta eta sektore asko daude onelako potentziala daukatenak. Aipatu duzu, eh, krisi ekologikoak ere sortu du krisi ekonomikoa, baina gero krisi ekonomikoak ere dakarrena da eh, krisi ekologikoa, azken finean ez dago dirurik. Ez dago dirurik horretan inbertitzeko. Orduan, zelan eman buelta horredi, ari gara bueltaka, ez, e, gauza biak Hai. bateratzen bat abezaren atzetik. Bueno, ez an... dago dirurik... Hori da, eh, azken bertatzen e... dana buntzatu. da, e, dirurik ez dagoela gauza batzutarako, hori badakigu, eta murrizketak eta etorri dira bakarrik sektore batzutan eta beste batzutarako ez da, ez da murrizketarik egon. Eta horre egiteko baita ere, ba, bueno, zorraren inguruan beste proposamen batzu dauzkagu. Baina e, parte, baita ere e, datuekin lehenengo galdera da e, inbertzioak inbiar dira, hori argi dago, nondik atara diru hori, E, benetan behar izango litzatik nahi izango litzateke uneko e, e, barne produktuaren uneko bia, uneko iruan, tarte horretan egon litzateke, baina aldi berean galdera beste modu baten egin daikegu. Eta beste moduan egitea da zenbat kostatuko luke lan guzti hau ez egitea. Hau da, krisi ekologikoari erantzunik ez emotea, eta E, klima aldaketari e, aurre egin gabe, ba, klima aldaketa, bueno, ja daukagula, baina bortitzago izateak, horrek suposatzen dago, e, e, nazioarteko e, basat, batasunetik dauzkaguneko datuekin, barne produktaren euneko hogeia. Klaro, diferentzia oso... Da kostu ekonomikoa. Kostu ekonomikoa, ez egitearen kostu ekonomikoa. Orduan... Beraz, errentagarriagoa da, egitea ez egitea baina. errentagarriagoa. Baina nortaz aparte, gainera datuak diratuz, ikusten duguna da, adibidez, energiaren alorrean, E, inbertzioak egin eskero, horrek suposatzen dago, energiaren aurrezpen bat, baina baita ere, e, notasun energetiko hau da kanpotik, energiturri hainbeste e, mm, erosi beharriz izatea. Horrek bakarrik, suposatzen dut, ja, ia, lortu beharko genukeneko finantzamendua. Orduan, e, baita ere hortik, ja, e, ikusten dugu dirua badagola, mm, eta nondik moztu beharko genuken, ba, hainbat petrolio eta gaz ez erostetik. E, ahastua izan da askotan gai hau, krisi ekonomikoak are gehiago bultzatu du ahaztua izatea gai hau? Estali egin du? E, Ala kontran, behar da mai gainean du? Hau bet, beti da nik ertatu izan gauza bat izan da, ez? E, hau da, e, benetan krisirik etzeoenean, e, ekologiaren arloa ezan ez da ere larregi lantzen. Orduan, sekulan ez da izan benetan e, orain krisialdia dagoelarik beste e, ba, bueno, beste leku batera biratzen gaudela, baizik eta badirudi, hm? Eh, guk bizigareneko munduan ez dugula kanpora beiratzen eta gure inguruan gertatzen denaren inguruan ez gara larduratzen, ez? Eh. Orduan, eh, ez dakigu benetan ondik datorren gakoa, baina bai badakiguna da are eta larriagoa izango dela e, eh, klima aldaketaren arazoa eta beraz alik eta lehenen hasi behar gara alaketa den. Europa zalea da eku izan ere, askok diote Europa arbatasunak porrote egin duela, zuek ere uste duzu beste eredu bat behar dela, Europak momentu honetan, Europa arbatasunak porrote egin duela e, momentu honetan, edo behintzat ez duela funtzionatzen gaur egungo ereduak, baina alternatiba bada, kanpo geratzea askok dioten bezala. Ze postura du ekuak horretan, Europa salea da? Bai, noski, e, ekuon Europa gara, hori argi daukagu, baina e, ez jaku bat ere gustatzen gaur egun Europa. Eta beraz, beste nola baiteko Europa bat nahi dugu, Europar rintzu mitzua garala esaten dugu, e, eta, bueno, argi daukagu, ez? Zer da hori kontzeut hori, ez? Europar bai. zelan? E, bueno, azkenean dinoguna da, Europa behar dugula, eta izatez hau e, ekologikotik gainera asko lantzen daneko da, ez? benetan, e, gatazka ekologikoak beti nazioarteko gatazkak dira. Ez dira bakarrik lurralde e, txiki batera murrizten, eta orduan beti nazioarteko laguntza behar dugu. Horre haitik, guk Europaren aldekoak gara. Baina, ze, zenolako Europa daukagu gaur egun? Gaur egun daukaguneko Europa da, ba, austeritateko Europa, e, murrizketak ekartzen dituna, demokraziarik gabeko Europaz, ezkenean gogoratu behar dugu troika famatua ez dala benetan Europar erakunde bat, baina Europar e, Europa batasuneko herriengan hm? nahiko poterea dauka, orduan baita ere demokrazia falta e, nabarmen egusten dugu, eta orduan guk nahi duguna da benetan Europan eta Europar e, Europa batasuneko e, planteamendua zizanean eta bar, e, horretara itzuli behar garala, benetan eskubietako Europa bat eukitzea eta guk esaten dugunen, dugun, bezala pertsonen Europa bat lortzea. Europa zaleak zarete, eta gainontzeko alderdiek ere diote badirela Europa zaleak, baina zuek zuen programan diozue. Euren buruak Europa zaletzat duten, baina guztaitate politiken konplizte izan diren oiek ez ditugu lertzen eta gu ez gaude ados oiekin, nortzuk dira konplize oiek. Bueno, argi daukago ez, azken finean e, Europar bat begira eta troikaren adibidea jarrita, azke, adibidez, troika ez da Europar erakunde bat, baina e, Europako hainbat herrialdetako e, burusagiek buruzagiek onartu egin dituzte beraien aginduak nortzuk izan dira, gure kasuan argi daukagu, ez, PP eta PSOE gainera, egunero Europar Parlamentuan batera boskatzen dutenak, eguneko irurogeita marretan nola batera boskatzen da beti. Orduan, horren aurka, bai egin behar dugula. E, adibidez guk sartuko gara, e, Europar alderdi berdeko taldean, hori dala e, Europar Parlamentuko laugarren indarra, ezkerra baino ahondiagoa gara, eta bertan egiten dan lana askozaz bet desberdinagoa da eta bai austeritatearen kontra nahiko lan zorrotza egiten dugula. Aitor, ari gara etengabe aipatzen enplegua, jende guztiaren ahotan enplegua, enplegua sortu beharra dago. Uste duzu jendeak ez duela e, ulertzen edo, normalean ez dugula lotura hori egiten, enplegua eta krisi ekologikoa lotur, lotute egon daitezkela, alegia e, horretan inbertitzak ekardezakela, lehen batzen zenuen bezala, enplegua sortzea behar bada ikusten dugu, krisi ekologikoa ba, kanpoko gai bat bezala, gehiagia asola ez egun gai bat bezala. Erronkare bada, jendearen kontzientzia piztea horrek ere enplegua sortuko duela, E, bai, erronka ganitzak dira ikustei horretatik, eh? Azteko, nik uste, orain, orain ze bertan kalera irten eskero eta galdetu eskero norbait era ia, ia ekologista otetan, edo ez, ba, asko kezango luken baietz. Baina gero, hori ber, beraien ideologia politikora, hm? ez da, barneratzen nun bait, eta beraien eguneroko bizitzan gauzautzutan bai eta beste batzutan ez, ez? Azko gertatzen jakoa adibidez sindikatuekin hitz egiten beti esaten dugu eta bai, ekologia ondo dago, baina gero lanera, lanpostuetara iristen garenean, ekologia beti lanpostuen kontra egiten dago. Edo hori bentsat da ikusten dana, ez? Guk proposatzen duguna da guztiz kontrakoa, benetan, eirankuarrak e, direneko sektoretan inbertitzeak, lanpostu gehiago sortarazten dagoela eta gainera kalitate handiago lanpostuak dirala. Ekonomiaren transizio ekologikoaren alde egiten duzu, zer da hori? Bueno, gutzi gora bera gauza bera da, ez? E, Kaso honetan ez da okarrik batez ere lanpostuekiko itzein dugu, e, baita ere beste neurri batzuk esartzen dira, badibidez fiskalitatean, ez? Uhum. Zerga berdeak esartzea, emisioen gaineko zerga bereziek baita ere esartzea, e, energia nuklearrarekiko zergak eta baita ere, ba, bueno, berriak esartzea, Orduan, eh, hainbat lege berriak sartzea, adibidez, ba, nekazaritzaren inguruan, ba, agroekologioa edo eh, nekazaritza estentziboa dana horren alde egitea eta hori baita ere bermatzea. Hmm? Orduan, ez da bakarrik lanpostuekiko eh, ikuspeia egitea, baita ere zergekiko eta fiskalitatearekiko hainbat eh, gauza aldatzea. Baina, hortaz aparte, eh, baita ere egin behar dana da, eh, beste, eh, baiteko indikadore ekonomiko batzuk e, definitzea. Azken finean, gaur egun, e, gure ereduen ekonomikoa batez ere oinarritzen da barne produktu gordinaren askundean. Eta gultak iguna da, horrek benetan ez dauela neurtzen aberastasuna, herriaren aberastasuna, baizik eta neurtu lezake bi iru lau enpresen aberastasuna. Orduan, beste nun baiteko, indikadore batzuk sartu behar dira eta beste indikadore horiek baita ere e, ikustea e, benetan herrialden aberastasuna eta herrialden alaitasuna nunbait bait esateko, eh? Zenolako desberdintasunak dauden gizartean bertan, eskuntza maila, e, eh, osasuna, beste hainbat e, eh, kriterio desberdin sartzia. Ben aipatzen izan duzu, e, eh, kanpoko iturri energetikoekiko menpekotasuna. Gaur egun zelan definituko zenuke ze argazki egiten duzu horrena, zer dakar horrek, berra da kontziente eta menpekotasun hori gainditzeak zer ekarriko liguke. E, bai, datuak e, mai gainean e, une honetan, Europar Batasunak e, badauka, e, ba, bueno, naikon menpekotasun energetiko itzela. E, da? Hori da, euneko laerogeikoa da, gutzi gora bera. Mm? Urte mm -hmm. batzutan gorago edo berago, baina euneko larogeikoa. E, menpekotasun hor, hori murrizteak, supusatuko lukeen, Ba, gutzi bora bera e, bera, berreun, berreun, mila milioi eurotik, irurunda berroita mar mila milioi eurotik, urtero aurrestea, bakarrik e, energia erosteko prozesuan. Haida ez, Estatu Espainiarrara bagatoz, berroita mila milioi euro dira urtero galtzen ditugunak. Orduan, hortik, e, e, menpokotasun itzelonen orka gainera, e, beste balia bide batzuk benetan aprobetsatu beharko ditugunak, ez? Eta e, gure inguruan, guk badakit, nik badakit, gainera e, sektori horretan lan egiten dut, ez? Pentsaten dugula eguzki nahikoa ez daukagula, baina Europa mailean benetan burua dana energia fotovoltaikoan eta guzti indar termikoan alemenea da, guk baino askozaz begutziago daukala. Orduan, zer ez dugu guk baita ere olako prozedura bat egiten, ez? Edo e, aizea daukagu baita ere, e, hidraulikoa daukagu, beste ber, energi berrizta asko dozkagu, eta hauek ez dute menpekotasunik sortzen. Energia denon eskubia dela defendatzen duzue, eta beraz oligopolioak bazertu behar direla oso utopikoa ere izan daiteke hori askorentzat. Ez, benetan, e, gaur egun egit, gertatzen ari daneko zerbait da. Ja, badauzkagu, hemen gure herrian gaur egun kooperatiba energetikoak, benetan, energia gizartearen eskuan jartzen dituztenak, baina, hau, naiz eta eta gure inguruan nahiko prozesu barria dan, Europa mailan eh, leku askotan ja nahiko sakonduta dagoeneko prozedura bat da, eh, prozesu bat da, ez? Adibidez, Alemanian energia berriztagarritako instalazioetatik 1.50 da erdia Erritarren eskuetan dago. Hemen portzentaila oso oso basua da oraindik ere. Heldu gaitezke eh portzentaila horretara. Arasori gabe eta gainera guk proposatzen duguna da ba, e, e, baita ere eredu energetiko berri horretan ez harripikatzea gaur egun daukaguneko energetiko oligopolista. Uh -huh. Baizik eta energi instalazio berri horiek gizartearen eskuetan egon behar dirala kooperativa era kooperativa e, moduan edo autoproduktore bezala, edo beste herramienta batzuk daude Beste gai batzuk, zuen programak aurkitu ditugunak. Europako herrien han defendatzen duzue, kulturala, linguistikoa eta horiekikoa, arrespetua, bultzatu beharra duela e, Europak, minoria eta estaturik gabeko nazioak, barne, zaipatzen duzue programan. Nazioaren inguruan, beste hitz egiten den Unionetan, eta gainera, garrantzia handi hartu duela hauteskunde e, hauetan, zein da zuen postura gaiortan? E, bueno, azkenean, e, ekologista bezala, e, bioanistasunaren alde egiten badugu, ba, baita ere kulturalki anistasunaren alde egiten dugu, hau da, anistasuna leku guztietan e, aberastasun bat bezala ikusten dugu, ez? E, kulturalki eta bar, e, gure proposamenak e, modu askot, askotako dira, ez? E, alde batetik ikusten dugu, e, gauzat batzutarako benetan behar dala nazioarteko mugimenduen alde egitea. Hm? Adibidez, gataza ekologikoak, eko eko baina baita ere ba, migrazioak. Hm? Hortzea, arazoak estatuetatik kanpora daude eta guztion artean e, nunbait ebatzi e behar ditugu. E, beste batzutarako, bai, tokiko lekuetara jun behar garala. Eta horra dibidez, baita ere proposatzen dugu udaletzeek botere gehiago eki behar da dela, herrialdeek e, baita ere botere gehiago eki behar da dela. Hortuan, nunbait, gure proposamena da gehiago estatu nazio e, eredu horren kontrakoa nun baita esateko, ez? E, Oztu duguna da, e, gaur egun dauzkaguneko estatu nazio guztia hauek dirala batez ere meretze garren mendeko erakundeak, eta hauek hasi e, behar direla e, ba, e, Ez, ez dote esango dezagertze prozesu baten, baina bai kompetitzi batzuk gorantza eroaten, nazioarteko maiera eta beste batzuk berantza eroaten herri Eta gizartea datu nun bait, ez? Hori alde batetik, gero bestetik, gaur egun daukaguneko erronka, ez? E, orain une honetan, Europa mai handozkauneko, mai gaini bi biarazuak edo e, badira Katalunia eta Eskozia, uh -huh. horrekiko guk E, bai proposatzen duguna eta hau ez ez bakarrik e, leku hau da ez bakarrik e, independentziaren inguruan baizik eta gauza guztietarako herritargoaren e, iritzea kontutan hartu behar dugula baina hemen batzutan edo hobeto esan da askotan trampa egiten diogu gure buruari gizarte diot eh? egia da ba, erabakitzeko eskubidea behar dugula Baina, erabakitzeko eskubide horrek baita ere, aldez aurretik badoka beste eskubide bat, dala parte hartzeko eskubidea. Orduan, e, guri but, e, e galdera, beste norbaitek sukaldetu dauaneko galdera bat bada, eta nik e, galdera horretan parteatzerik eukiez badot, nik ez dut nire galdera bezala ikusiko. Beraz, erreferendum bat e, egitea ez da nahikoa, mm, referendu horretako galdera badagorako zehaztuta, baina bate batek zehaztu behar du. Bai, baina alde aurretik egin beharko litzateke izango litzateke, parteak gizartean, gizarte mailean eta gizarte erakunde guztiekin eta, eta eragile guztiekin parte hartzeko prozesu bat abiatu. Eta hortik behiratu ez, e, demagun honetan Katalunian, galdera badaukagu. Eta orduan, galdera oso errazada, da. Benetan, E, galt, bertan galdetzen dana da, e, Estatu katalun, Katalunia, uhum. Estatu independente baten alde e, gauden edo ez. Bai, baina, mazen, mm, e, edo ziuren Estatu independente hori eta eskerraren Estatu independente hori bardinak aldira. Ez liratak bardinak izan eta beharko. Eta hori gurera ekarrita? Ba, hamen gauza bera, urkuiuren e, proposamen hori, bertzerena, ja, e, aspaldiuk egenuna esku, e, maiganean. Eta ehatze bilduk proposatzen dutena gauza bera dira benetan, orduan, galdera bakar baten sartu daitezke. Hmm? Orduan, niretzat, e, ba, Euskadi independiente neoliberal batek, ba, nik horren kontra ingo nuke, baina e, estatu independiente, ekologista, sozialista, eskerrekoa, progresista, ba, horren inguruan, ba, benetan pentsatuko nukela zer egin, ez? Orduan, klaro, galderak baita ere bere trampa daukatzetik. Jaitero horresti, ekoko autagaia, Udaberri Europarra Koalizio horretako autagaia, mila esker, etorri izanagatik eta zuen programaren berri eman izatea izanagatik, eta urren arte. Eskerrik asko zuei ere. Eta zuei izan bier berretzare bueltan izango garela, ordura arte ondo segik egon.